Urretxu eta sumarra beti pelean. Orduan zehon ze bat, pike bat, baina ondila, Geo, ja, normaldu zen, baina... Tatzeko tane izan zian, Ba, idili zien, ba, ibela ze. Bueno, hori ez gendu nahi guk, olako gozaik, ez da pentsaude. Pelea? Ke harri? Harri jata. Ni ubean ditzen da, oain ez da bezarra. Baina hemen urretxo galdapan. Beko harrika? Ne paso nioela zan zumala. Ebe pasan karmizel? Tenetan pas paso nioela. Bai, paso nioela. Uro otena. Eta... Hau txaino bintzat, ua zehagaztu zumala eta urretxo paso nioela. Baina ez osko zehazango. Han guti urretxo goiko, aldapan harrika. Go, zumala beko jale barrentik bez, go harrika. Lehenengo pintxok zumarra urretxun, lehenengo pintxok gu izan ginen ipingen dunak. Isabelen. Bai, gu ipingen dunak. Lehenengo pintxon da. Gero guk beti bintzen duen pintxok, bueno, mostraroren alderdi bateti bestea, eta hola jai gendu genen da, Donostia jute ginen da, hola pintxok eta han eote ginen kopiatzen pintxok. Oi, que bonito, esto, aquello. Kopiatzen ote ginen pintxok, bai. Eta beti pintxo berrin bat ekartzen duen. Bara Isabel beti onda, aldamenen estankuare bai, gero bestalden zion denda bat de Ultramarinos Jonita Albizua, eta hor zion, ba, ugaldeneko senyoritan batzak, zeren lorak, aldamenen panaderia Albizuana, Albizuataran panaderia, astu etortzen zanen baserriki, zuzen jutzen zan, balzekin astok noakun bertzon. Tabernak bi bazeren, bat Eusebio ona, beste hemenko elizka, este eneskinean, goialde, bi taberna, eta gaur bizikleta garregaltze zituen ere bai, motorra garregaltze, egin arajata motorra garregaltze zituen ere bai, eta beste hola lurrezko pitxarrak eta izaten dira bai, oitako bat eba zan, da jo Gregori zana esaten ginen, beste ate gozokik eta haute zana, eta barberi bate bai, eta beste bi motiltzarre bizi ziren, nor zesto egiten no, totan aurlako ziren, orduan gara jazten. Zumia egin bat, zesterik. Zesterik diru asko zizan zumarra bat jarlotan, Bai, bazian hemen fabrikak, Buska, Mendizabal, Agirre, jo Lehorburu. Hemen orduan, zumarran zesterik asko zan, magine jentea egin beratzen. Emakumak asko gainea, zumazu egiten da, horren jarretan horine, zumazu egiten da gazo ziren baino, horren jende asko platzen. Ni zeintzaizei zen bosturten ez guan. Eta ni gogoratzen naiz tropak nola etorretzen hemen, karlistak uste ziela. Hemen frentia, hemen eukizien belokinio, frentia. Belokin. Ba, eta horti goitu bera, Ez da izen egia esin zuen, baina gehoa emendik gora bosturtak nigo horretzen, ez gure nola behira eginean hemen, bai. Hemen frentia belo ginontzen dago hortiziar pagotxeti hankain berretzen zuen. Erdea zen, los benzidos horik. Eta agortzen beste behin, aitiak ikun ni horra, ganajateko gertzea, alpafia gertzea horra, zorata. Handi, dale tirok guri hona, zorata, itxandu puñetaz aitiak egin, erretea ginean. Ni gorlako kantina alde horretan, Eta bainotik zunde ardi bile, eta han, kistuen gerrien. Eta nik ardien, eta karartin, lainu gaudu sartu eta neharrez ardi bile. Zut behatzi urtekin. Azte zakuz tiruka, jota balia hola, ju. Eta inor jotei tokau ez, amazana arrian diu ezagoan zogun onduen da, zeintzuan, atxen kontra antxe harremo eta geldi antxe, saltaka ezin egin bestia bezala eta antxe eta da gizon bat hartu koltsogia zer lepuen eta amana juntzen. Urtean zuen ama horrek eta meka hauen zot, baliekin jota koltsogiok eta kristuak, etzuan jo baliekin ez, etzuan jota etukau, baina tirotero eharra izan zuen. Gu kole, gendun etxe dana gendun, korredoria. Nanak, landaraz bete tamak,
eta dala kristalak. Eta esaten zuen, peligrosua zela, kristalai etorriko bazian balak. Hoetik jaikita, dala, koltsoe danak, jarritxat txintxiliz, kristalai, kristalan aurrian. Hoera juteako berriz berriz, oi hain ber. Etxeko gauzak, kendu itxe zituen gaineak. Tanto por zindu, usta, kentzeko obligazio zegoela. Eta zu garzen mani bat zituzun mila kilo, ba, 25% ez da izertzion, entrego behar zen bintzat, hori entrego behar zen. Urte baten, gaina, terreno zehatzen zituen, terreno zehatzen zituen, kalkulatzen zituen, da terreno hortan haimeste kilo man barritu. Urte baten guren babea, uste de hori zintzuela, entregatzeko, baba horrie, babarruna. Eosi izan beste baserri bat edi. Aintamendua entreatzeko. Hola, atzeatu samarra ginen aita, kaskarreko errak, garai hartan. Etxien asko bidurtzen ematen regle egin guti bera. Da, eskola sartzeako, patio formau, lau eskola zeren, lau hilera, da, kantatzen genduen karasol. Iara, bai, zotazkan bezala, iara jarri eta gero, ezu altxau eta karasolak kantau, eta eskolara. Guri egurre euskera zaten bak gendune egurre ematen ziren. Ez inen euskera zen eskolan. Etxen, bakarrik euskeraz. Eurdun nahi zan erdaz ikasten, nahi zan erdun ezkerik ikuk, ni ikastola eskola txikitik. Eskola txikitik, eskola nagusia zego dugu, eta eskola publika, nazional, gloria, gloria, hori, ezken ditzen, asko ikasi baina bizatzen. Erderaz danak ikasi behar? Hori biltzen ginen gaizkigu. Zatigu ginen, baserretarak, eta kaletarrak kaseros esaten ziren. Eta izketan da gu eskolan, ahabezin bizkorrak ez. Bueno, berez ez ginen izango gu bizkorrak, baina itzeitiko eta ahak ez egin erreztasunik ez. Guk euskeaz ezarra ezken duenez. Lehitu dan erdeaz, tutik ezken duen entenitzen xe esateken duen, ez da arrastuike. Kontu eta erdeaz, tabli egizegin duen guke erki. Ura kantau inbertsetezan, eskolia bukatzezanen, kantatzen duen, uno, dos por uno, dos, o alba azte ginen, da tabla guztiak, hori egizegin duen ondo, eh? Baina osten, psi. Eta eskolatik ertetzen duen bostetan, eta izkutaketan, giltzen ginen, txibili kuartotan, zaten duen. Eta osaba aldeneko basarrein, osaba. Eta haren umeke, ba, jolazen. Ahe txistu itxezon etxetio, eta izkutota enden lekutio, aire danok erten da, bakoitza behetxeta. Zapatak, urtin bat, pare bat. Azte santun, zuriek. Gure ama oso zehazan hortan zen, baina ama, baina ni azte santun, eta elizari bueltetiko ni zapatazuri behar egizte, eta esaten nian da, baina azte santun zapatazuriek. Eta beste da zapata, pa, zein da, geroko umiak izatzen, ba, urbenetik hartze ziren zapata batzu, gona ziren zapatak, eh? Baina kontinu, gomazkoak. Enten txezu? Amak, beno, oin bakin, larreak ungerra izi, umia zaitzia. Eta indazokien larreako handrek eta gure amak, tratue, goizetan eskola bialdu ni. Esne partitxu ze, eh? Larreako esne partitxu, eta gero eskola joan. Eta eskolatik, baina beti behandu bialtzen nindun. Zazpi urtekin, zeinko noma, zazpi urte febrero nein. Eta urrengo tuberen bialdu nindun ezo. Ara, larrea, eh? Eta zazpi urtekin izne partitxu behar. Eta bizikletia hartu, eta jutu ditzen, deskarga. Deskargan gure Andreen etxen utzi bizikletia, eta taka, aherretik gora, irimo, ardi revisatzea. Eta entortzen ziren, ardi berrik eusten zituen nahiak, eta mundu mendioztan hotxu garek, eta igual banatu ziren, batea eta bestea eta, egen parajea,
orientatzean uso mensajero bezala, orientatzean erratik, nondik etorritxeko dian, berriz alderdi harta, jute zian. Bai, eta este, mehakatik aurra luso aldea, eta hola, eta ni bitzen izan, dara narratzeatzetik. Basarri askotan hori izan egitura ikulua da gero gainean parean ba hori ba garoa edo belarra edo eta beti iparraldea ta bestaldera hegoaldera ba bizilekua eta gainen ba hori artaganbara eta babarruna eta gauzak hori izan orokorren gure amazana ona zehau zanen, ezkondu zanen, argiik ez mentzion, daurik ez. Aitona mentzan, ez to kontrario gaudiena. Argi ez hartzeko? Argi, ja. Itxek zu emotzeko lagota. Itxek zu hartuko zolata. Eta aitona, bueno, ez ez. Eta aitia ba, aitia zana, aman alde mentzion. Eta, ba, sartu ingo deu, zeatik ez dakitzer, da, bak izan, da, sartu inber deu, zeatik egola ezileike. Zak, kinkekin nintzen entzian, eta ole ezileike. Eta ikona hori azarre. Eta hartan jarri nintzuen, eta ikona horrek esaten nintzen. Ni hau hemen kontrarire gondiena, eta hau behi dala adelantua. Jo, etorritea, itxia zutu, lehen bai, lehen goa ibiltzen ginen bezala, baina jo, hau da adelantua, eta geho beha, guztuena. Gari jaitzen, hartu jaitzen, arbi jaitzen, patate jaitzen, daura gaia. Eta gero ba idekin ba gordekin tronko gordia izate zitzaion bat hola bordi mos basan bordi mos bat eta gainen zaukenarek hola maratila bezalako bat eta eurrak lotzeko eta holako sistema eta nik etxen ezatu dut zukalden barrila hona esaten da barrika bat eta barrika harta botatzen zen sartzen zen erropea. Eta gero batatzen zizun, uda, kaldera hundik, burrontezko kaldera hundik, bazarreko azpiti bestuta eta gainetekan zen. Eta ura irakina, eta gero zutako hautza erropan gainean, eta botatzen genuen ura, bilaunen arten, barrika barrura, eta hola xil, urrungo beste bat, gero ura dena hartu barren noitan, eta amaten genuen, erreka. Erreka ezion, ba bere arrediak egin daula. Eta han aklaratzen zen. Aitxe zanak giru urte. Zeruzkan, gure lehenengo pinu bila bat egin duen, oso ondan ere, busketa bat. Da, bion artean, trontzaz botatzen genuen pinu, azkar genuen. Orduago, nizterri da ondu bintzen hon. Andri ezko zen gortzuiek. Girotxone bai, hemen bai, girotxone. Hemen egin nintzen edo. Nola, zekin? Ose, ardileekin, ardilea garbitu, da sekatu, da arekin, jo makilekin jo, arrotu, da zartu gortzuian barron. Gortzuian forron barron, jo josite gendu nizatzean. Pilatu zaitzen, ba, tarten. Josi, batetik beste, ema puntara batu beste, kuadratu. No, 59-en, kamiñoa intzan da, 59-en, bespa baten ehamaten etxuen berruta maritero. Atzeko asientu nipini, azto kartolak eta ikusi beha, azta sestok eta ikusi beha, onzea segula. Azto ikusi beha, tipo harta ipini, marmitzantzako, zera, barilea batzukin. Lau marmitza marreko ipini, eta besta aterdin, tente hola zela lotu, eta berruta maritero. Gio, 62-en zituren bat egarri gendu. Zituren bat, zati humek eskola eta ezin ama motoren. Zituren bat, dos kabailoz bat, furgonetia, da, hantxe gio. Bai, usaitxe egin urla lan abazalrin, oi! Aur duen ez zelan garrezelako kontu ikorri. Gaila erreztasunik garrezela ez zelan bazalri lan ikorri batean. Ez erropaik ez oinaiku oinitako eta ez zerrez joan. Hantxe, segi lanen. Urrun ez zenulako gotuik, oso dizi hiru kanbiota dago. Bueno,
Bueno, nik izaten da epein nuen, joa jau berte doan zaten deni. Behia barratza hon izan, barratza liana, da zantzian, amasei urtzen ezkuen, da zantzian, nahi dek etorri ikastea, untxia bezazoi dara egitea etorria ikastea, da itxia hon dezan nuen, da aitek ez zuen nahi, aitek ezan zian, oni itxetik hanpa humor baldin badek, dauen lanakin, ez zartu berriro ate horretan, eh? Baina ama, beti ama da, amak esan zian, junai, pasatuko zaiok, itzegi, tetorri bazkaltzea. Hala, zin ditzen amasi urtekin, horreztu ilan bertan, perratza jo nazi hon oso, jo perratzen da jo zute ilan. Hau ibiltzen nun, el estetoskopo. Bai. Honekin nik entzuten nun, ume hori nola zeon, ondo edo gaizki. Ondo balima zegoen, ba, igual, oita lau ordu, baina oita lau ordu. Eta ikusten balima nun etzeola ondo, beti eman ziren denbora Donostira bi altzeko. Eta leuk laguntzen nien, hartzen gendun, eta hasi zen, irure, o... Osa, irutxa, o, kintokara. Eta leuk laguntzen nien. Ordu netzeuen, momentu haietan, ez ambulantzik, ez amengo residentzik, ez doera todo a domicilio. Gu hain eta auzua eta gero letu jauzua da besta handik, hola. Pare besta den, besta auzua bat. Bai. Iru lau boste txeta gu hain eta desafioka. Are ahun, honen ahun, eta desafio elten nia meti. Da, aizkoa jokako dira nik hiri izan zian behin hola eta aizkoan, no? Da. Handi gure gaitan berriz, azgarren teman da, nire nahuzi ja. Nire nahuzi, zi, hondi hori zua barka behar, eta hartu nituen nahuzi ja, eta besteko gizionak, eta hartu nituen da, Ne baino bi urte zaharra hau eta hamar kilo gehiago zen mutil jazi nion. Elusura Trinidadetan jute ginen. Elusura. Bi aldiz jute ginen, bi egun zeren. Elusura jute ginen, baina bat Trinidadek. Eta zera, Gorlara berriz, Agustun lehenengo egunen. Agustun lehenengo jaian. Oi, ba, ikeragarri jende gute zan, eta musika egote zan, da, dena dantzan, ba, tabernare egote zan, baina, dana dantzan, baina, jatak, suelton. Juten ginen Gorla, eta juten, noiz zio noiz pagomen dirare bai. Da horri jentzen San Antonio inguruan uste dut. Etxentzen erromeri bat. Eta gero, ba, hori Santa Isabel eguna, eta gero itzentzan baita ere, ez dakit zegoen itzentzan, oargia, oargin eguna edo itzentzan baita ere Antion beste erromeritxo bat. Zumarran banda zehon, eta urretxunean banda zehon. Eta baita zehon or, grupo bat Tilili esaten ziren, areke jotzen zen. Tilili? Bai. Eta gu gehiena Zumarra jute ginen, eh? Zati bandako zondo jotzen zen. Baina prozesiotan bi herritan ibiltzen ziren bandak. Zumarran da. Eta prozesionen gustora ibiltzen ginen gu. Gurutxeko frontorian, zarren, eh? Zarren. Eta plazan, hortz. Gero korrar itzen zuen. Una peseta. Dantza izatea. Azkotar, dantza egin gabe, pago. Danzatxe ahon, que soy de la hija de María, no puedo bailar. Calabaza. Gu hija es de María, eta gainazion católica. O sea, de las muy buenas, de las muy buenitas. Meseta ahon, goizeko saspiretan, igandetan, hien jai bat. María nalabantzako. Gero, nahi balin bazen duen hartu la insignia, orduan ezintzen duen dantza ikein. Orduan nik zon insignia ikartu. Nahi behar duen etxuen, osea, por bailar kon txikos. Etxaron. Bai. Gero, jaietan ni, klaro, jaietan umea, osea, txikina, Jose Antonio zaitzen gelitu berri zeten hon, eta hor nahi txikinik, mojakin junbertzen jaiero paseora. Paseatzea.
Mojak, hijas de la cruz. Etxeberri aldea, o por espilla, o por bai, pasea, bai. O antio aldea, o paseatzea, junbertzen mojak. Bai. Eta ni ba hori, anaia zaitu bernola, eta ez nintzen juten. Eta gero ba, bueno, datza daiteko zea baldin bazione, ba, eta entera ugeo mojak, eta ui, jasa entera la monja, astelenen, eak esan da igual izango esamen. Astelen guzti guztietan hau egoten zan zigortuta, mojatan. Bai, bai, dantza itxatik. Bueno, paeten kontra, bezpera ikasten igual, liburu bat eman bezpera nata. Kizkitzan bakitzu, nola izaten erromeria, eta gara jaietan izaten zen, bueno, bruh, jentea, jotzen eginean dara betta zion, jentea nadan zen. Eta junda, torriak, orduko arrezileak bueltak egin. Tokun pazo doble, Dora beitu nionik, ba, guain ez dakiz egiten du, baina lehen ebintzat dena suelto jo behatzen. Kasuk ez, aurreganik, jaitean adantzalak. Tortzen, toke pazo doble! Eta arnei agarrakotzen egin gau. Irugarren aldi, le he dicho que toke pazo doble! Apaiza orduen, bai, sotanak ibiltzen zian, eta gu itxasotik gio ginen, itxasoko zera udaletxeko zera egin, eta paisa eta... Baina uste da aquel señor que está con la sotana. Y le dice a ese señor que venga donde mí y que me diga que toque pasoble, ya tocaré pasoble a paisa. Por aquí, zakeia osatu!